Beldurrak, gizakia izaki kuriosua, bizitzan zateik handina, inoiz gertatuko ezin milaka beldurren beldur pasatzen omen dugu. Eta adibide bezala, guraso ganak edo ikusiko dugu. Umeekiko ze beldur eukitzen dugu. Badaude ikerketan, non azaltzen din, hemen juzten informazio hau, gure beldurretako bat omen da, sekuestratu ingo juztela, edo sufritu ingo dutela, guk sufritu genituen gauzak, edo altura handi batetik erorita mina hartuko dutela, edo droga eta sartu, edo olako beldurrako izaten omen dira nausiak. Eta bitartin, benetan juzten, edo benetan gertatuko zaizkien, edo gertatu dakizkieken gauzak zein dira, benetan dauzkaten arriskuk. Baldute arriskuik. Guk proiektatu ez denik. Hoi da beldurrak iteuna. Jakin, beldurra interpretazioa da. Oandik ez da gertatu. Gezurra da. Interpretazioa da, gezurra da. Agian gertaiteke, ja, agian gertaiteke eta agian ez. Ni ez nazai kotxi hartuta 200 kilometro ordoko jarri eta paetan kontra jotzeko beldur hortaz. Oia ekintza bado hortartin. Hainaz ai eta hau esaten baio ze pentsatuko dut, hastentza zuk bestik pentsatuko unagian zuk esantzun hortako sartzentza joko batin non? Ez da inoiz gertatu. Gertatzen den gauza da, zuk ez zula pausoek ematen aitzakioi erabilita. Orduan, konturatu, zure beldurretaz konturatu. Ikaragarrizko pauso emango zu aurrea.